Pediatriako larrialdietara bazoaz, erizain batek egingo dizu harrera. Berak, zure aurraren gaixotasunaren hasierako balorazioa egingo du. Balorazio horri triaje deritzo, eta aurretik izandako gaixotasunei, alergia posiblei eta larrialdietara joateko arrazoiei buruzko galderak egiten dira. Horrez gain, aurrak nola arnasten duen begiratuko du, normal edo ohi baino azkarrago arnasten duen, eta termometroa jarriko dio. Arnasketa maiztasuna neurtuko du pultsi oksimetroa erabiliz, odoleko oksigeno kontzentrazioa neurtzeko gailua. Ondoren, urrengo pausuak zein izango diren adieraziko zaizu. Hasierako balorazioan esku hartzen duten profesional guztiek, pediatrian eta triajean prestakuntza, entrenamendua eta esperientzia dituzte. Osasun zentroan, zuen erreferentziazko erizainak edo pediatrak egingo dizue harrera. Aurraren arnasketa maiztasuna eta saturazioa neurtuko ditu zuen osasun zentrora iristen zaretenean edo kontsultan zehar. Unos días que está un poco rara, le cuesta respirar, tose bastante, le notamos que tiene así como mocos o la nariz taponada. Simulazio honetan, gurasoak eta umea kontsultara heltzen dira. Pediatrak sintomengatik galdetzen die eta eurek eiderri arnasa hartzea kostatu egiten zaiola, estul dezente egiten duela, mukiak dituela eta sudurra itxita daukala esaten dute. Gabean ere, lo egiteko arazoak dituela komentatzen dute ere bai. Bi edo hiru egun darama horrela. Guazen entzutera pediatrak diona. Su situación y ahora le voy a auscultar, ¿vale? Entonces, si le puedes, por favor, sí. Desvestir un poquito. Hola, ¿qué pasa? Hola, Eiter. Eiderri entzuna ahal izan diodanaren arabera, bronkiolitisa duela uste dut. Bronkiolitisa adinonetako aurrei eragiten dien arnaz infekzio bat da, arnaz virus batzuek eragindakoa, eta urteko garaionetan oso ohikoa izaten da. Auskultatu dudanean, jariakinen zarat handia entzun dut, zuek sudurraren ingurua itxita duela entzuten duzuen moduan. Bularrean, jariakinen zarata pixka bat entzuten da, baita txistu hots bat ere. Horren ondorioz, arnasteko zailtasunak ditu. Horrek, hartualdia kondo egitea eta atxeden hartzea eragozten dio, bereziki horizontalki etzanda dagoenean. Nola tratatu daiteke? Gaur egun ez dago tratamendu espezifikorik. Beste arnaz gaixotasun batzuetarako tratamenduak daude, ala nola, asmarako inhalagailuak, kortikoideak, antibiotikoak eta estula eteteko farmakoak farmazian salgai. Baina beste egoera batzuetarako eraginkorrak izan daitezkeen arren, ez dute bronkiolitis akutua tratatzeko balio. Era berean, ez da frogatu arnaz fisioterapia gaixotasun honetarako eraginkorra denik. Dena den, Eiderren egoera arintzeko eta batez ere sudurreko kongestioa arintzeko zenbait neurri ditugu. Hoiei esker, pixka bat hobeto jan eta lue egin ahal izango du. Baina egon lasai, Eiderrek bronkiolitis arina daukata. Zer egin dezaket, zerbait jan dezan eta hartualdiak hobeto egin ditzan. Eiderren kasuan, sudurreko garbiketak egitea ezinbestekoa da. Mari erizainak azalduko dizuen nola egin. Egunean zenbat aldiz egin eta zein den teknika zehatza. Sudurreko garbiketa egitea kongestioa arindu eta hartualdiak hobeto egiteko lagunduko dio. Horrez gain, hartualdietan aurrak gerota gehiago nekatzen denez, garrantzitsua da hartualdi laburragoak eta sarriagoak ematea. Hau da, aurrari bularra edo edoskitze artifiziala gehiagotan eskaintzea. Bestalde, gauean atxeden ardezan, garrantzitsua da zehaskaren burualdea pixka bat altxatzea, 30 edo 45 gradu. Erosoago arnastuko du Eiderrek eta ez tarabat etzanda dagoenean bezain kongestionatuta sentituko. Garrantzitsua da seinale kezkagarri edo alarmazko batzuei erreparatzea. Hoien arabera, behar bada itzuli egin beharko duzue,
Orain, lasai arnasten duela, ez duela sabela asko mugitzen eta gustura dagoela ikusten duzue, baina uneren batean, arnasteko saietxezurrak eta sabela asko mugitzen dituela eta oso nekatua dagoela ikusten baduzue, berriro kontsultatu beharko duzue. Gauza bera, jateari uzten badio modu oso nabarmenean edo ondo ez orokorra edo ahultasun orokorra duela sumatzen badiozue. Hau guztia informazio horri hauetan dago laburtuta. Internetek eta Osakidetzak eskaintzen dituen baliabide batzuk ere badaude etxean zaudetenean zalantzarik baduzue argitua alizateko. Horrez gain, bronkiolitisaren bilakaera naturala zein den jakin behar duzue. Bronkiolitisa ez da bizpairu egunetan sendatzen, bere bilakaera pixka bat luzeagoa da. Aurrek duten arnasaren klinikak, alegia, estula, jariakinak eta sudurreko kongestioa 15 egun iraun dezake, baina estulak 4 aste ere iraun dezake. Prozesu horretan, aurrari jarraipena egin behar diogu, bilakaera normala dela eta okerrera egiten ez duela ikusteko. Lehenengo egunetan, jarraipen zorrotzagoa egingo diogu, izan ere, gaixotasunaren lehenengo egunetan, sintomak azkarrago okerragotu daitezke. Eta bisita hoietan, gauza bera egiten jarraitzeko, besterik esaten espadizugu ere, garrantzitsuak dira, bilakaera egokia dela eta zerbait gehiago egitera behartzen gaituen inolako alarma daturik ez dagoela ziurtatzeko. Gogoratu! Triajea hasierako balorazioa da, arretari larritasunaren araberako lehentasuna emateko egiten da. Bronkiolitisa diagnostikatzeko ez da beharrezkoa probak egitea, kasu zehatzetan bakarrik egin behar dira. Gaur egun ez dago sendagai eraginkorrik, baina bai aurra eroso egoteko oso neurri garrantzitsu batzuk, sudurreko garbiketak egitea, hartualdiak zatitzea eta zehaskaren burualdea pixka bat altxatzea. Bronkiolitisak okerrera egin dezake eta aurrak arnasteko zailtasunik badu kontsultatu egin behar da, alegia, azkarrago arnasten badu, saietxezurrak nabarmentzen bazaizkio, arnastean sabela asko mugitzen badu, baita jatea kostatzen bazaio eta ahul badago ere.